Egun on Andreok, eskerrik asko gurekin izatearren norberaren lekutik bada ere. Orain badatorkigu guztiok eragiten gaituen kontu bat, eta da saltoki handien esperientzia saltzea. Euskaldun herritarron 100% hartzen duen esparrua da, eta honen gainean hitz egiteko gurekin dugu Iratxe Zuazola Olano. Iratxe, Deustuko Unibertsitatetik Euskal Filologiako lizentziaduna da eta itzulpen masterra ere bai. 25 urtez lanean jardun du euskalgintzan, hainbat ataletan, itzulpenean, zuzentzean, irakasle gisa ere bai, baita ere trebatzaile gisa, eta une honetan Euskal Autonomia Erkidegoko euskara zerbitzuko arduraduna da Corte Inglesen eta El Corte Ingleseko erabilera planaren kudeatzailea dugu. Horrezaz gainera, 2017 hona aberekin dihardu lankidezan, azterketa ereduak gertatzen, eta baita 2020tik, hau da, aurtengo urtetik, Bizkaiko Foru Aldundiak sortutako euskara bizia batzordeko kidea da. Iratxe Zuazola Olanok aurkezten duen edo ordezkatzen duen entitatea, El Corte Inglés alegia, 1880 urtean hasi zen jostundegi txiki batean Preciados kalean, Madrilen, 1925 urtean jarri zuen lehenengo saltoki handia, eta Euskal Herri penintzularreko lehenengo saltoki handia jarri zuen enpresa dugu. 1960ko hamarkadaren amaieran, 70ko hasieran. Eta horren gainean jarduteko eta El Corte Inglesek duen esperientzia kontatzeko nahi duzunean, Iratxe, zeurea duzu hitza. Egun on guztioi, eskerrik asko agotzen. Berak aipatu duen moduan, Korte Inglesak gaur egun Euskal Herri Autonomia Erkidegoan 3 egoitza dauzka, Bilbon, Gasteizen eta Eibarren. Bilbokoa 1979 urtean sortu zen, Gasteizkoa 1985ean eta Eibarkoa 2009an. Eta hau aipatzen dut, azpimarratzeko, hirurak ere sortutako urtei begira, sortutako tokiai begira, oso errealitate soziolinguistiko desberdinetatik sortuak direlako. Gaur egun guztira, 1500 langiletik gora daude Korte Inglesean Euskal Autonomia Erkidegoan. Handiena Bilbokoa da, 900 langiletik gora, txikiena Eibarkoa, 200 inguru dauzka, eta tartean egongo litzateke Gasteiz 400 langile ingururekin. Gero horretaz gain, marketakoak diren langileak ere badaude gure saltokietan, Bilbon kasu 500 inguru izango lirateke. Eta hemen ere euskaldunak badaude haien artean. Historikoki Korte Inglesean euskararen presentzia modu desberdinetan bermatu da, ez? Garaiekin batera eginda, eta sail desberdinetan errotuluak edo inprimake txiki batzuk edo beti egon dira presente euskeraz. Egia da, 2008an kontsumitzaileen dekretuak eman ziola proiektuani bultzadarik handiena, eta premia somatu zen euskararen presentzia bermatu beharra zegoela. Apustua joan zen handitzen, horren harira, eta pixkanaka aldu ginen 2009 urtean Euskara plana txertatu egin zen Korte Inglesa enpresaren barruan eta helburu estrategikoetan sartu zen. Horretarako, guztiak bezala, diagnosia egin zen, orduko egoera zein zen, errotulazioan, harreman idatzian, ahozko harremanetan, barne zein kanpo harremanetan ere, helburuak finkatu ziren, eta horiek jorratzeko eta horiek lortzeko ekintzak ere diseinatu egin ziren. Planaren helburu nagusia jakin eta saltoki izan da bezeroa, ez da? Baina inoiz ez ditugu galdu biztatik bertako langileak barruko bezeroak direlako. Hau guztia Ulibarri Euskaltegiren eskutik egin genuen.
El Corte Inglesek euskararekiko duen konpromisoa irmoa da, eta horren isla 2016 urtean Eusko Jaurlaritzak lankidetza hitzarmena proposatu zigun, lehen aipatu duten moduan Edurnek eta Josunek arlo desberdinetako enpresei bideratuta, merkataritza arlokoak izaki jakina aurrera egin genuen eta hitzarmena sinatu genuen. Hitzarmenaren helburuak argi dago, ezta? Enpresaren barruan euskararen presentzia eta erabilera sustatzea eta bezeroen hizkuntza eskubideak bermatzea. Bai, idatzizko harremanetan, errotulazioan, inprimakiak eta bar, zein ahozko planoan ere bai. Horiek guztiak gauzatzeko eguneroko lanetan, azkenean euskara zerbitzu bat sortu zen ja enpresa barruan, eta enpresa barruan txertatuta dago euskara zerbitzu hori. Euskara plana helburu estrategikoetatik eguneroko ekintzetara pasatu zen. Eta zeharkako izaera dauka. Plano guztietan du presentzia, eta prozesu guztietan aplikatzen da eta hor txertatuta dago. Ildo horretatik, enpresak dituen premiak eta beharrak identifikatuta, estrategiak definitzen ditugu, ze bide hartu ere aztertu egiten da, eta helburuak ondo definituta ekintzak batzuk handiagoak, beste batzuk txikiagoak burutu egiten ditugu. Aipatu beharrekoa da, enpresaren egitura zentrala oso konplexua dela. Euskara zerbitzutik egiten ditugun proposamenak eta ekarpenak zuzendaritza taldera pasatzen dira, hor aztertu egiten dira, eta oniritzia jasotakoan, orduan kontrako bidea egiten dugu, eta enpresa barruan laguntzaileak eta aliatuak bilatzen ditugu, haiek emango dizkigutelako errazago baliabideak ezartzeko moduak, eta helburu horiek gauzatzeko jorratu alditugun bidean berri, ezta? Esan beharra dugu, proposamenak eta egitekoak alde bietako norabide bietan datozela, ezta? Batzuetan zuzendaritzatik euskara zerbitzura eta beste batzuetan alderantzizko lana ere egiten dugula. Egunero lanen artean, zaintzen ditugunak gehien eta beti presente eukitzen ditugunak, errotulazioa eta hizkuntza paisaia nola ez, sorreratik daude, batzuk eguneratu beharrekoak izan dira, beste batzuk berriak sortuta, bereziki sail desberdinak eguneratzen edo ez dakit erreformaren bat egiten denean, aprobetxatu egiten da horri guztiari begirada sakonagoa botatzeko. Megafoniak ere, gaur egun esan dezakegu, gure saltokietan entzuten diren megafonia guztiak, bezeroa sartu orduko etengabeari da megafoniak entzuten, horiek guztiak euskaraz ere entzun egiten direla, danak. Beste alde batetik, kanpaina bereziak, ez da, ohituta egongo da, jende guztia entzuten, Korte Ingleseko, kanpaina bereziak direla, ez dakit, merkealdia, dala aurrezko sortzigunak, danak. Kanpaina horiek horrazpimarratu beharra dago, kanpaina horiek guztiak direla iraupen laburreko kanpainak eta oso dinamikoak izan behar dugu langintza horretan, prestatzeko, giratzeko, itzulpenak egiteko eta diseinatzeko euskararen presentzia bermatuta eukiko duen proiektu guztia, ez da, ibilbidu guztia. Gauza batzuetan, berezko gauzak ere baditugu, toki batzuetan ez daudenak, adibidez, berapenetako poltzak, ez, horiek ja badatoz eginda, eta badugu, ja, eredu bat Euskal Herrian bakarrik erabiltzen dana. Orduan, horrelako gauzak ere egunean lan egiten, ibilbide laburragoa edo luzeagoa eginda, lortu egiten dira. Publizitatearen arlotik ere, aurrera pausoak ematen joan gara, eta, zentro barruan ez ezik, zentrotik kanpo eta euskarri diferentetan ikusi alda Korte Inglesaren publizitatea eta euskeraz egindako publizitatea ere bai, ezta? Adibidez, metroan, autobusetan, tranbian, eta bar.
Beste alde batetik, eta honek lan handia ematen digun zer da, katalogoak dira. Bezeroak gehien manejatzen dituen, eskuz manejatzen dituen euskarriak dira. Honek lan handia ematen digu, hemen zeregin handia daukagu oraindik ere, baina azpimarratu aldugu adibidez supermerkatuko edo superkorreko katalogoak unean uneko eskaintzekin eta Euskal Autonomia Erkidegoan tirada berezia daukatela, tirada elebiduna, non informazioaren parterik garrantzitsuena elebietara agertzen den, 50%. Nola ezin dugu aipatu gabe utzi, oraingo pandemia egoera honetan ere kartel bereziak sortu behar izan ditugula, jakinarazpen bereziak, eta horrekin ere egokitzen joan garela, eta nola ez gure saltokietan ere honi lotutako karteleria eguneratu eta prestatu dugu. Beste alde batetik, online partera salto eginda, webgunean, aipatu behar dugu batetik dagoela salmenta webgunea, horre lehenengo urratsak ematen ari gara, hau ere oso helburu potentea da, eta ibilbide luzekoa eta gainera zailtasunez betea, baina, bai lortu dugu Euskal Autonomia Erkidegoko zentroen informazioa daraman partea, hor bai euskararen aukera txartatuta dago, eta gure zentroetako, gure eraginpeko zentroetako informazioa hor euskeraz bete-betean ere ikus daiteke. Bestalde webgune korporatiboekiko genuke. Hor enpresaren muina edo enpresari buruzko informazioa jasotzen da, eta hor bai euneko unean euskarazko bertsioa badago online. Bestalde, bezeroari begirare bai, baditugu toki estrategiko batzuk gure zerbitzuen artean, dela bezeroaren arreta zerbitzua, telefono bidezko arreta, informazio kioskoa, eta horietan guztietan ere baditugu protokoloak ezarrita, beti egoteko bermatuta, bezeroek euskeraz eskatzen badute arreta, zerbitzu guztietan, txanda guztietan, saiatzen gara ukitzen beti pertsona bat, horri arreta eman ahal izango diona euskaraz. Uste dut hau oso garrantzitua dela, aurretik ere aipatu izan dutelako, langileentzat prestakuntza edo trebakuntza taldeak dauzkagu. Haientzat euskara lan egiteko beste tresna bat da, eta batzuetan segurtasun faltagatik edo kostatu egiten zai, ezta orduan baliabide horiek ere eman nahi dizkiegu. Eta, eskolak ematen dizkiegu, interesa dutenei, eta, azpimarratu beharra dago, eskola horiek lan orduetan jasotzen dituztela, eta saltokian bertan, haientzat bereziki prestatutako eskolak dira, eta haien intereseko arloak eta gaiak lantzen dira. Maila desberdinetako taldeak daude, maila bajukoak eta maila ertainekoak, baten batzuk ere maila altukoak izan ditugu. Eta lehen aipatzen genituen aliatuak, adibidez trebakuntza talde horietan ere, gero bueltako lana etortzen zaigu, eta haien artean aliatuak bilatzen ditugu, adibidez Euskaraldia bezalako dinamiketan parte hartzeko, ezta? Ariguneak sortzeko, adostasun bilerak egiteko eta horretarako guztirako, trebakuntza taldeak oso baliagarriak izan dira, beste lankidei ere erreklamo gisa edo traktore gisa dei egiten diegu batzuetan lagungarri izateko. Hori eguneroko lanei begira, baina etorkizunerako ere erronkak baditugu eta batzuk nahiko garrantzitsuak eta nahiko potenteak. Orain arte, azpimarratu dugu, zerbitzu hizkuntzan murgildu eta ibili garela azkenean zerbitzu enpresa bat gara, eta lehentasunen artean beti hori da lehena. Hala ere, urratsak ematen ari gara laneko hizkuntza lantzeko ere bai, ezta? Lehen aipatu dugu trebakuntza eta erabilera, trebakuntza taldeak ere enpresa barruko erabileraren alde erabiltzen ditugu, modu honean jakina, eta pertsonak identifikatuta dauzkagu, haien artean elkarreginak sortzen saiatzen gara,
Eta nolabait ere nahiko genuke langile gazteak, ja euskaraz jantzita datozen langile horiei ere, pixka bat jarraipena, lan arloan ere jarraipena emateko ardura pixka bat ere sentitzen dugulako, ezta? Eta hor erronka handienetako bat. Horretarako langileen kudeaketan nahiko genuke erregistro euskararen ezagutzaren arloan jakina, erregistro eguneratuak eta dinamikoak edukitzea, eta horrek lan handia ematen du. Kontuan hartuta, gure langileen plantillaren tamaina asko direla, eta gero barruan mugikortasun handia dagoela. Orduan, ez da erraza izaten jarraipena egitea eta erregistro horiek behar bezain dinamikoak izatea, baina hortan lanean hasita gaude jakiteko nola kudeatu hori ondo. Gure helburua eta lehentasuna eman nahi diogu beti saltokia kokatuta dagoen tokia edo hiria, pixka bat saltoki barruko errealitate soziolinguistikoa ere kanpokoaren isla izatea, eta parametro horiek pixka bat zaintzen erantzun emateko ahalmena edukitzeko. Bestalde, bezeroarekiko harreman idatzian badugu erronka handi bat, komunikazio zuzena eta pertsonalizatua euskaraz emateko gaitasuna bilatzea ez da erraza batzuetan. Hizkuntzaren autoaren erregistroa ere nahiko genuke landu eta modu erraz batean kudeatu. Baina hori ere proiektu handi bat da. Webgune komertzialean aurrera pausuak egiteko bidean hasi gara, oztopoz beteta dago egia esan, eta gaur egun hori kostatzen da. Webgune komertzialaren mugikortasuna eta dinamikotasuna, momentu batean horrek oztopo egiten digu. Eta gero, azkenik, ziurtagireen bideak aztertzeko helburu edukiko genuke, ez da, bai bikain, bai euskarari, eta edo besteren bat. Gu beti humiltasunez ari gara, gure mugen oso jabe gara, eta, hala ere, aurrera pauso handiak eman ditugunez, agian egunen batean ja planteatu aldugu, ez da, ziurtagiri horiek edo errekonozimendu horiek jasotzeko momentu aldaitekela. Helburu nagusien artean, etengabe lan egitea da euskararen arloan. Euskararen presentzia beti gehitzia eta ulertu dugu euskarak balio erantsia ematen digula. Batez ere, saltoki handietan eta bezeroarekin horrelako harreman zuzena daukagula kontuan hartuta. Aktiboak eta proaktiboak izan nahi dugu euskararen normalizazioan. Egia da, batzuetan kanpotik etortzen zaizkigula proposamenak, dela administrazioetatik edo gizarteak eskatuta, baina beste batzuetan guk ikusten ditugu premiak. Guk aztertzen dugu nola bermatu presentzia hori eta nola ikusarazi, ezta? Bezeroaren hizkuntza eskubideak bermatu nahi ditugula argi dago. Eta, lehenengo horren alde lan egitea honek guztiak hartzen ditu barruan. Nahi duguna da euskara biztaratu eta ohiko bihurtu gure saltokietan. Nahi duguna da bezeroa ohituta egon dadin, gure erakundean ere, gure enpresan ere, Korte Inglesean euskara normala dela, euskara erabili daitekela, ez bakarrik paisaia linguistikoan, baizik eta ahozkoan ere bai. Eta jabetzea hortxe gaudela lan egiten euskararen alde eta entzutea, ohiko dela euskara entzutea ere bai, euskaraz lan egiteko kapasa garelako neurri batean. Egokitzeko gai izan behar dugu ere bai, bezeroen premiei, gizartearen premiei eta bar, eta lan egiten dugu horren alde egunero. Gizartearen isla izan nahi dugu eta batzuetan urrunago, beste batzuetan hurbilago, gure langileen ehuneko handi bat, oso ohikoa denez merkataritzan kanpotik etorritakoa da, zailtasun handia da batzuetan prestakuntza ondo antelatzea, kontuan hartuta lantxandak, maila desberdinak, ordutegiak, eta baina hala ere aurrera egiten dugu. Eta saiatuko gara horrelako aleginak egiten beti ere gure barruko kontsumi bezeroarentzat edo laneko hizkuntza ere
jorratzeko helburuz. Erabiltzaile edo bezeroen valorazioa oro har positiboa izan da. Emaitzen artean guk uste dugu hori ipatzekoa dela. Beti feedback hori egoten da eta atsegina izaten da batzuetan bezeroek ere hori baloratu egiten dutela eta hala jakinarazten digute, ezta. Ekarpenak, iradokizunak ere jasotzen ditugu haien aldetik eta nola ez kexak ere bai. Bide desberdinetatik etorri zaizkigu kexak, batzuetan euskeraz delako presente egon, eta gezurra badirudi ere, duela gutxi jaso genuen bat, kartel jakin batean gaztelania zegoelako presente. Orduan, kexak batzuetan alde bietatik etortzen dira. Erakundeen aitortza eta errekonozimendua ere jaso dugu, eta horrek ere indarra ematen digu aurrera egiteko, eta errekonozimendu hori garrantzitsua da. Eta nola ez, era honetako foroak, jardunaldiak eta horrelako ekintzak oso positiboak dira, bakarrik ez gaudela ikusteko, indarra guztiok batera egiten badugu, azkenean elkarreraginak asko aberasgarriagoak dira, eta ekarpen positiboak beti dira positibo, edozein tokitatik etorrita ere. Eta hau da guztia, eskerrik asko. Eskerrik asko Iratxe, galdera bat. Orain arte jardun duzu une honetan zuekin lanean diharduten langileen gainean. Baina hizkuntza eskubideen ikuspegitik galdera hau. Langileak kontratatzeko irizpideen artean hizkuntza irizpidea badago, eta baldin eta badago horrek zer eragina dauken hurrengo kontratazioan? Hizkuntza irizpidea kontuan hartzen dugu profilaren arabera eta edukiko duen lanpostuaren arabera. Egia esan nahiko genukela atal guztietara eraman eta erregistroa izateaz gain txartatu eta edukitzea, gaur egun oraindik ezin dugu. Kontratazioaren volumena batzuetan oso handia da, joan etorrien volumena ere bai, oso dinamikoa da plantilla, eta horri eustea ez da bat erraza. Baina bai, lanpostu estrategikoetan, adibidez lehen aipatu dugun moduan, bezeroarekin arreta zuzena edo harreman zuzena eduki behar duten lanpostu horietan, dela arreta zerbitzuan, eta hor bai saiatzen gara kontrataziotik eukitzen ja hori bermatu, eta azkenean gure interesa da horrek bidea arrastu egiten digu.